Oso ondo! Ondo! Biatu Fosti, ekarri Fosti, venga! Ondo, Fosti! Oso ondo! Utzi Fosti, eman! Venga, hartu! Fosti, torri! Bigarren puntua hortaz, ezaugarriak. Hirugarrena, neolitikoko gizakia. Eta hau ikusi ondoren, artea. Ulertu duzue? Bai. Kristina? Bai. Hezur hauek aurkitu nituen lenguan. Gizakia nadia. Bai, hala dia. Eta non aurkitu dituzu ba? Arlepoko bidean, basuan. Karrikan? Ba hor, lekun garai baserrian ingurun, gerrate zibilan pertsona asko fusilatu zituzten. Izan ere, 1936 urtean, Mila 1936ko otsailean, hauteskunde orokorrak egin ziren Estatu Espainolean. Frente Popular izeneko koalizio atera zen garaile. 1934 urteaz geroztik, Espainia gobernatzen zuen eskuinari lekua kenduz. Frente Popularraren kanpainaren ildo nagusiak faxismoaren mehatxua eta amnistia izan ziren. Sektore zibil eta militarrek elkarrekin konspiratu zuten ezkerreko alderdiak gobernutik kentzeko. Emilio Mola izan zen Iruñeko gobernadore militarra konspirazioaren burua. Francisco Francoren tropak 1936ko uztailaren 17an Errepublikaren kontra altxatu ziren Marokoko kolonia Espainiarrean. Biharamunean penintsulan matxinatu ziren. El Alzamiento Nacional delakoak arrakasta izan zuen Gaztela eta Leonen, baina porrot egin zuen industria hirietan, sindikatuen lanari esker. Euskal Herrian, Araba eta Nafarroan matxinatuen esku geratu ziren, Gipuzkoa eta Bizkaia berriz Errepublikaren alde. Abuztuan, Molak Gipuzkoa eraso eta konkistatu zuen. Gerra hainbat frontetara zabaldu zen. Matxinatuek Alemania eta Italiaren armadaren laguntza jaso zuten. Urrian, Errepublikari leial ziren euskal indar politiko eta sindikal guztiek hainbat almen izango zituzten. Gobernu autonomo baten eraketa bultzatu zuten, hoien artean armada eta polizia autonomo bat sortzeko almena. Jose Antonio Agirre buru zela, gobernu hark euskal lurralderen defentsa prestatu zuen zenbait hilabetez euskal armada sortuz.
1937ko martxoan, Italiako faxistek Durango eta apirilaren 26an Alemaniako abiazioak Gernika bombardeatu zuen Euskal Armadaren borrokarako gogoa zapuzteko asmoz. Urte hartako ekainaren 19an, Francoren tropak Bilbon sartu ziren, Eusko Gudarien eta tropa matxinoen arteko itzelezko borroka odoltsu baten ondoren. Matxinoen hegazkinek Euskal Herriko 100 herri baino gehiago bombardatu zituzten. Milaka herritar kartzeleratu eta hoietatik milaka fusilatu zituzten. 10.000 gudarik bizia galdu zuten bataila eremuan. Eta 35.000 bat aurrek erbestera joan behar izan zuten. ¡Todos abajo! ¡Venga, abajo! ¡Venga, abajo! ¡Venga! ¡Venga! Garai horretan, Oiartzunek 5.260 biztanle zituen. Herria oso lasaia zen. Baserriak eta gutxi gehiago. Baita etxe dotoreak ere. Dirudun askok Oiartzun hartzen baitzuen oporleku bezala. Beraien artean Lagunako markesa, Norteko markesa, Soltxaga kolonel faxistaren familia, Soltxagaren emazteari babesa eman zion Euskal Alderdi Jeltzaleko oihartzuar bat fusilatu izan zen. Eta tartean Rafael Pikabea, El Pueblo Vasco egunkarianen kudeatzailea eta gero abertzale sutsua bihurtu zena. 36ko hauteskundetan Euskal Alderdi Jeltzaleak 1014 botu jaso zituen. Karlistek 653 eta ezkerrak 105 botu. Girua zen bastante nastu ordune. Osea, zin, partidu zian Acción Vasca, Socialistas, Nacionalistak, Karlistak, orduan hori zuzten dena bakotxa ben lekuak. Sozialistak zuten Altziberren, Albisturrenin. Acción Vascako zuten Estankongoian. Beko plazan izan duzen Karlistan mitin bat. Eta han, ordokoz, nahiko borroka zile zen herrian, Eta etorri zen botuk zian, eta propaganda egia. Eta nik estaineko tirua anaitu nun. Hauteskunden garaian, beti izan dutzen hemen, borroka, joten zin baserrita, propaganda egia, bineon azkeneko baserretaino, bi karlistak eta nazionalistak. Eta, batzuk hitz ematen zioten, klaro, behin aldekuri, beste asko zertzenak ez zigienak ebakzu zer, esplikutun poderi junta gauza bino beti, ateratzen zen nazionalista gehiago. Zeiten zeiten unta, pelota milota, zer jaten data, zer bilarak ezatxun, Altziberren eta bilara zaten txun, eta Filarmonia joten junta, ara joten junta, antxen bertok uste, ordu gaita, maiz hori jun auloko hau bizatzena, barrio, Altziberren, Filarmonia eta zaten bezu, astelo jaitan taula, eta bilara eta antxen bitzen junta, jente zuzaten jun. Eta zezea, batzok ikentzien antzerkiak, eakusten zituzten, adibidez, Carmen Txariz bidinukuk eta hoik emakumiri sagar dantzak eta emakumik ikentzien zituzten dantzak, oinate bienak eakusten zituzten mutilenak, aurreskuk eta gauzak, antzerkiak ebai, antzerkiak egeo oso importante izan duzen bat egun dukat. Dena belarri motzak eta beste egin den orduan. Jarri pixkana, gehiago jarri da ongi minio aurrenu dan egin beste bizona. Ikurria eta denak, nahiko lan ikurria beste lare. ¡Venga, hijos de puta! ¡Rojos de mierda! ¡Venga!
¡Levántate, puto rojo, venga! ¡Venga, para adelante! ¡Venga! ¡Vamos para aquí, venga! ¡De puta! ¡Venga! ¡Moveros! ¡Venga! Mila 1926 urteko uztailaren 18an, Mola eta Soltxaga buru zutela, Nafarroako militarrak altxatu ziren Espainiako Errepublikaren legezko demokraziaren aurka. Ikaragarrizko errepresio odoltsua izan zen Nafarroan. Matxinatuen aurka egon zitezkeen abertzale, errepublikar, sozialista, anarkista, maixu, alkate, sindikalista nafarrak espetxeratu, zigortu eta fusilatu zituzten. Altxatuek Gipuzkoarako bidea hartu zuten Donostia berehala menderatuko zutenaren itxaropenarekin. Behorlegi koronelaren agindupean zeuden tropek irun zuten hasiera baten helburu. Beran, Endarlatxako Zubia Errepublikaren aldeko Irungo milizianoek eta karabineroek lehertu zutela jakin zutenean, Lesakatik barrena Oiartzunerako bidea hartu zuten. Donostiako tropak matxinatuen alde zeudela uste zuten, baina ez zen horrela gertatu. Loiolako kuartelak Errepublikaren aldekoek bereganatu zituzten. Beraz, Lesakatik Kopakarreko lepotik barrena, San Antonera zuzendu zituen tropak Behorlegik Irun saiestuz. Aiako harrian, Erlaitzen eta Pagogainan zeuden milizianoen erasoak eta mendiarteko bidesken oztopoak zirela medio, uste baino zailtasun eta neke handiagoarekin iritsi ziren Eskaxetik barrena Ergoiengo auzora. Zaldin, Emita eta Ibarburu inguruko baserritarrak erasotu ondoren. Matxinatuen lehenengo egonaldia paraje honetan izan zen. Hemen eskubian daukagu Zabale baserria, pixka bat atzerago Arreskularre tontorra, eta pixka bat berago, beruntz, Oiartzungo bidean, Goikoetxea baserria. Egonaldi hori, 1926ko uztailaren 20an izan zen, hain zuzen ere. Gue gurasuk eta bintzat haimentzin hartua horratzen Zalaian. Eta gue Zalaian buruan da, herribiria pasatzen dena goiti beti. Eta han pasatu mentzin, euntaloko maldizi jukin, euntaloko medailak lepote zintzilik, eta euntaloko jantzilekin, eta bintzat dena goiti beti. Matxonen Usemai eta Miel, bianaiak, eta aibazikiten pixmatikuk, eta gurean ba, saltxerok denan tartin, eta bisa zeidinan, eta trinxeratea zen. Bale, urrungo eunin zer duk eta goiti bera. Batzuk gurdiez kargatu, beste astok arron, beste zaldik arron, eta ahaltzuten bezala, minio. Pasa joan, ualitxotik gen aurrea. Eta Lartzabaldik gen errentialdea hartzeko urtan trena, etorri, trenbiria nortekua, eta egintxo digen reketero famatu iri. Handik, buelta, atzega, berri reketioko hauntzuik. Esan zuten nola, etorri zin aparroko jendik eta reketik zila eta tiruk eta hola hasi ziren. Eta gu izutu, pila bat, claro, ez gure ideik ura zertzen. Ama esan zigun, kale, joan berben da hogi bila. Kale heldu ginen hogi bilera, eta hemen Lizarrazpitik aurre guzela, jarreketik eta horiek, plazan sartuak ziren. Eta kale joan ginen, eta kalea zegoen dena betia. Eta gure amako ginen bila bialeiak. Eta, pixka eta ikusin berdugu esan ginen alkarrei. Hogiak hartu genitxun, eta pixka eta ikusin ginen, jaiztutu ginen, porque, hango kanta, hango ejua, gaine ikusten zin, heldu zila amurra zeiokin batzu behintzat bestik gaizki, porque gozia eta komeia. Eta orduan Oiartzungo neskatxa batzuk, ikurriña hartu, eta xabalen, intzuten hankapetu. Eta nahi hola besotik eldut esan zen, Frantziska, hau zanpatzea, kostako zatxu erki, nik hau zanpatuko dutela. Eta inberko zu ba, ez dut ingo, eta orduan xabaleko guk lehen hau dematin sagardote egin unan bian, eta klaro, hango txokuan berri banek egilenik. Eta initzan, atetikan sartu, beko eskaileratik atera, ditxe hogili gabe. ¡Rojos de mierda! ¡Venga! ¡Venga!
Errenteria eta Pasaiatik etorritako milizianuek Urkaben, Munandin eta Eskonsain trintxerak egin zituzten. Errepublikaren aldeko indar gehienak Irunen eta Donostian bazuen ere, Errenteria eta Pasaialdetik milizianoak etorri ziren, Altzibarren eta Ergoienen kokaturik zeuden faxistei aurre egiteko asmotan. Frontea egonkor geratu zen Beorlegiren tropek ez zutelako nahikoa indar Donostiarantz abiatzeko. Baina Beorlegi koronelak, heroiko liberador Oiarzun izendatu zuten militar gizatxarrak, ez zuen amore ematen, eta errefortzuen zai zegoela triskantza eta nahigabe ugari sortu zuen bailaran, errepublikarrak nolala defendatzen zirelarik. Augusto Pérez Garmendia errepublikar komandantea Oiartzunera etorri zen frontean nola zegoen ikustera. Inolako errukirik gabe tirokatu eta hil zituzten bera eta txoferra. Behorregitan bitzen zuen, arro, gaina behorregi uste goitxian oia mantziotela uste zela biltzen uste hor bitzen zuen, antxe, denak uzkurtuta, oitun jantaja behor dunta, karrizak, baizien denak jantaja bituzu denak. Errepublikarrek San Marcosetik Oiartzungo herria bombardeatu zuten, matxinatuen estatu nagusia Oiartzunen bertan zegolako. Oiartzun bi alderdiek erasotzen zuten. Xisto bai, xistik kargerretek, eta hor zen palua, eta hortik ikusten zen nola maten zuten zea granada, eta nire izeba intxien sartu zen, arralden, eta lertu ez. Zientzek izan bateguni, eta kainonaz San Markotik antzera, arraskularria. Korroko nenak bai, sugertu zuen, bombazo asko hartu ba. Itxegin berra itezen eta paeta gorroz azkanta, txikitek etorzen baizi, botile bezala dego zitete. Hor, txokolateiko goian edo hor paretean granada sartutako rekuerdo bat bezala hor dago. Gelditua? Izango zen artilleruk, nolaleko eta... Bombardaketak eta matxinatuen okupazioa saiesteko mendialdeko baserrietara alde egin behar izan zuten. Txipiton, eta anigan bialintzitu egen, parada, jazat distantzia erra. Txipitotik parada pasazi eta ane salabatu girik eta alde, anigan itxurburura. Gure itxian lau famili, gaintikan konpaini Josua Reketiak. Ta han, non demogutxinen, han bilauzta. Ta bilauztan, teila bino jende gehiago barrenen. Gamara zarbatu zerbait zaharra bazen, eta behian zezion, belar lehorra, gamara zertan, antxe denak, zerku gibzela denak hartzen ginen, antxe txatzen ginen, belarratan txatzen ginen denak. Loiolako kuartela errepublikaren alde zegoenez, Soltxaga koronelak Beorlegiri eta arekin bildu berriak ziren Los Arcos, García Baliño eta Ortiz de Zarateri Irun okupatzea agintzen die abuztuaren 11ean. Faxistak dagoeneko armaz eta tropaz indar berrituak zeuden, eta kuartel nagusia Oiartzunen ezarria zuten. Pikoketatik barrena, Erlaitz eta Pagoainarako bidea hartu zuten, baina milizianoen erresistentzia sendoarekin topo egin zuten. Erlaitzen Ortiz de Zarate koronela zauritua gertatu zen, eta Ergoiengo Pago errotan hil zen. Pikoketako gertaerak latzak izan ziren. Pikoketa abanguardiako posizioa zen eta 15 milizianok defenditzen zuten. Bueno, entetu zila nintza kontra honezten nintzala, eta torpa emerula, pikoketa, zuzen. Antxe, ni aurrin jarri eta gorri saltuk, antzetik. Eta soldado pilaranta, antzetik. Dana pikoketa. Hane zikun tiroka, eta tiroteua, bideketatik. Eta, amarra galdino, holako gainon. Alde entziten, atzuk eta beste atzuk.
Eta harrapatu bai, harrapatu zuten. Hemen, gauneken, hemen txu, ni hemen joken, eta soldaruk, kapitana eta hemen zaeken, soldaruk, eta bost detenik joke bai. Eta orduan garri zuten bi emakume. Honea. Horbetik? Horbetik, bi emakume, eta behorleek eta kapitana egon dutxun izketan, eta behorleek izan zen, a fusilar todos. Eta hemen txea fusilatu zuten. Eta tota. Txe, dana. Paeta honen? Paeta honen kontra hemen txe. Guztira 4 karabinero eta 9 bolondres fusilatu zituzten. Haien artean 17 eta 18 urteko bi neska. Frontea aurrerantz doa, eta abuztuaren amaieran borrokak Irunen kokatzen dira. San Martzialen behorlegi zauritzen dute. Borroka mugaraino bertaraino heltzen da eta Irungo milizianoek gogor defenditzen dute hiria. Baina faxistek ez zuten kupidarik izan eta Irun txikituta geratu zen. Hiritarrak izututa ospa egiten saiatu ziren. Errepresioa ikaragarria izan zen. Fusilaketak eta zigorrak. Ozta bizia salbatu zuten brigada internazionalistakoak iseken artean mugaz bestaldera bidali zituzten. Kargen! Apunten! Gerrak iraun zuen garaian naiz gerra bukatu ondoren, fusilaketak izan ziren Euskal Herriak eta zehazki oihartzunek jasan zuen indarkeriaren alderdirik gogorrena. Faxismoaren aurka egotea eta are gehiago separatista izatea nahikoa zen heriotz zigorrera kondenatzeko. Bengantzak, inbiriak eta ezin eramanak zirela medio, herritarren arteko salaketek ondorio beldurgarriak ekarri zituzten. Fusilatuak asko. Beko plazan ezen batzetu zituzten. Inkirinkineneko semia eta hor asko. Oita altziberren bateko urpikabe. Beniziko fusilmendu altziberren izan zen. Eta gero berriz beko plazan, oain eskoletako zehortan plaza hortan. Orduan inkirinkineneko semia zetu zen hor, fusilatu zuten. Eta kamioiak nola tortzen zian sumatzen zituzten eta gero beko plazako tiruk. Nola hiltzen zituzten hor. Donostiako Ondarretako kartzelan Gipuzkoar asko zeuden giltzapetuta. Hauek gehien bat Oiartzunera eta Hernanira eramaten zituzten gauez, goizaldean fusilatzeko. Oiartzunen 100 Gipuzkoar baino gehiago fusilatu zituzten, Arrasate asko. Parrokuen etxera fagitzen, Oiartzunera, da beren arrebak eruskun enterra horien etxera. Da enterra horiak lagunduzkun, gizon jator bat, txiki bat, da fagitzen kanposantura. Da kanposantura fagitzen, da zehazkun, amentxe enterra unutxuen. Amentxe afusilo zutxuen, kantu baten, kantuen danak, da gure txapa, gure zen jakitxia, zerbait. Nea txasenak laun asko zitun artikutzen, guardak eta komei. Eta orduan, konturetzen zin, nola lurri biliak eta bat zaudela, eta han gorputza zaudela. Hor, bire bazterretan. Bino ez hola pila batin, ozean, hola, non nahi, bire bazterri non nahi. Artikutzako bidea garai hartan aparte geratzen zen. Eta bide honen inguruak aukeratzen zituzten fusilaketak egiteko. Leku ezagunena Karrikako Amuntxanegiko txokoa dugu. Katin txiki edo kanposantua ere deitzen zaio. Hasi ginen garaien, lehenengo bilatu denun gauza, abaiza baten sotana oso-osoik. Ezurra barruan zezkela. Eta gero, emakume baten zapata bat. Gero ezurraik, Don Julio Barruti eta orduan hemen meiko zana, arek kaja batea, behesten dizkin, gizasemien ezurrak eta beste kaja batea, emakumien ezurrak. Gero, gorputza ezurroik hemendik atea eta kajatan sartu zituzten garaian, Oiartzungo kanposantua eraman zitizen. Eta esan zuten ez behintzat, lur berinketu ez zioteken eman. Orduan, gauza partikularraro aparta izaten gauzui, baina nik zergatik gero eman mentziotara lur berinketu esan ziten, baina momentu harta mentzat ez zioteken eman. Hemen afusilatu zialako.
Iruñan 2 kartzela zeuden, eta ara eramaten zituzten oihartzuar salatuak, gehienak heriotzera zigortuak. San Cristobalgo fuertea garai hartako kartzela handienetakoa zen. 3.000 preso sartu zituzten Ormatzar hauen artean. Manuel Irigoyen hor fusilatu zituzten oihartzuarretako bat genuen. Bere kartetan itxaropentsua azaltzen zen, baina han ez zegoen errukirik. Pamplona, Fortaleza San Cristóbal, 18 de agosto de 1936. Querida esposa y hermanos, tomo el lápiz para decirles que estamos todos los oihartzuarras muy bien de salud. Honea ez eskribitu, ne ustez laizter hor izango nazta. Izan bakizute, nik ez dute zertan parte hartu. Gaurkoz besteik ez, eskubinak eman galdera itxeuten guztiei, eta besarkada bat jaso, oso mate zaituzten senar eta anai honen partetik. Manuel. Oihartzunen bizi zirenen artean, 34 lagun fusilatu zituzten. Hoietatik 20 oihartzuarrak ziren. ¡Apunten! ¡Viva la República! Naiz eta herria jadanik mendean hartua izan, mehatxuak eta salaketak, zigor eredugarriak eta palizak eguneroko kontuak ziren. Errepresaliatuek eta gerran atxilotutako miliziar eta gudariek, kartzelak eta errefuxiatuen kanpalekuak leporaino betetzen zituzten. Barruan, gosea, gaixotasunak eta zorigaiztoko paseoak, espetxerako bidaiak tortura bidai bihurtzen zituzten. Aman zioten gueri, eta, bueno, aurraren mezagu etzit, oita bosto launan zioten gueri, ara. Antzen, sokain lotuak, eta tapatremendik, lezakon honez. Peritu bat oaztuzinak, karrun aztetika, sokain lotuak, eta honez, ez autobus, lezak bendigun, ara honez, taten zioten. Gauza ikarri heldu da baino jartzen dik. Eta zer da eta egileak behi, zer da eta beste dena eta den rusu, eta ez da gizerta, baki zerta. Kinkirineneko bi aizpak, eta nire aizpak onduzin ergoinen detenituk. Eta handikan beria lexen, bai bela, eguntzien bi egunin horrela, zen, ergoinen. Eta handikan gutxira, jartzeko neska beri hile mozentasi ziren, eta goren neskak eitzaten zeion bildur batzuk. Hile moztuko ziotera da, klaro, bazozten lista zenina, ez biteiru askona. Lotxagarrik izugarri egin zioten gaixo bai. Burla izugarria da, diorteko persona izea hartu eta eguardian jende gehien azen denboran ekarri, eta jende gehien azen denboran, itxea biali, ben kasku denak hiliek zea zero moztu, bakarrik aurren pixka bat utzio, nik neonek ikusiak dira. Oihartzungo langile batalioikoek zigorlana gogor bete zuten Arritxulegiko bidean eta beste zenbait lanetan, etengabeko mehatxupean. Batalioi hontako 9 lagun fusilatuak izan ziren 1940ko otsailaren 12an. Gerra txarra zen egile da, gaizki pasa genuen denak sentidu guztira. Baina geho, kosetia, gure izan duzen beltza. Porque baserrian jana nahiko izan arren, entretu behar zaten genuen guk, kupo bat ayuntamentura. Bilarra dela, hartua dela, dena. Eta guri maten ziguten karzilekin, pastillua. Batzutan oloio pixka bat, azukria, ogila, torta biribil batzuk, pirrika bautata joten ziren ez izan babirian. Bai, xapazoenako jurien, eta Antonioak iniusot txaten ziren, alonde gehian, ayuntamentuko alonde gehian zertan, eta haik maten ziuten, azukria eta bergan nuna maten ziuten, eta iturriot joten zen, dispatzen kumtitzerot bazen, kaxintero akortzeatza,
Itzioten gure eman papera bakotxa, ze personai, ze maro zaion. Eta etortzen zin, familia bakotxa ontzen marrotzen, paperekin, eta goitik alondigan partitu, amazen elkartzen zuen, alondiga, eta alondiak gugitzen partitu, togiten eta barrio eta beste guztia eta itzio partitu. Eta izan du mentzen bola bat, arriba Espainia, zatemen zuten haik, eta gero dena guasan behar, han zalaia lani naizinako lokosea. Eta guri horrek ez pasaten arriba Espainia. Oimen zen problema. Pase bat bergen un kale egoteko. Eta eman ziguten, parrekin ibiltze ginen. Kendu ziguten arte, bino kenduta ere, urrungo unin eman ziguten. Balizik jarra eman zantzeko nibegare, eta hilko ziren, eta ez diz aldeitzeko, eta abisatu, eta aldeitzeko. Bueno, aldeitzeko. Euskal Herrian 5.500 bizilagun exekutatuak izan ziren. Erbestera, 150.000 Euskal Herritar joan ziren. Euskal Herrian 40.000 pertsonak kartzeleratu zituzten. Ikastolak itxi eta euskara debekatua izan zen. Eskubide demokratikoak deuseztuak. 40 urteko diktadura fascista ezarri zuten. Baina hondamendi honen erantzule militar eta politikoak ez dira inoiz epaituak izan. Oroimena berreskuratzea gure eskubidea da.